Kaixo, Carlos naiz eta bideo honetan azalduko dizuet nola garatuko dudan bigarren lana. Lehenengo lanarekin jarraituz, gogoratzen bazarete, sortu nuen halako infografia azaltzeko nola aldatu behar diren kotxeko gurpilak. Baina egia da, ikasle bakoitzak baduela bere lehentasunak, bere ritmoa, Ordun desberdina da. Ordun pentsatu dut bi talde osatzea. Talde batean egongo dira nahiago dutenek era grafiko batean jasotzea informazio hau. Beste taldean aldiz egongo dira nahiago dutena tekstua irakurri eta igual argazkiren bat ikustea. Vale. Orduan lehenengo gauza izango da bi talde horiek osatzea. Horretarako egingo dudana da sartuko naiz ChatGPTen eta eskatuko diot egitea galdetegi bat ikasle guztiei pasatzeko eta erantzunen arabera osatuko ditut bi talde hauek. Orduan azkarrago egiteko prest daukat hemen ze galdera egin behar diodan eta kopiatuko dut eta sartuko dut hemen. Orain errepasatuko dugu. Beitu, jarri dudana izan da lehenago nor naizen ni, lanbide ziketako irakaslea naiz, automobil gintzakoa, eta azaltzen diot zer egin nahi dudan. Bi metodo erabili nahi ditut, bat bizualagoa, YouTubeko bideoekin, eta bestea testua eta grafikoekin. Orduan, eskatzen diodana da galdetegi bat prestatzeko. Baina ez bakarrik galdetegia. Emaitzak nola interpretatu behar ditudan ere azalpena sartzean. Orduan, begiratuko dugu ber zer egiten ari den. Hemen agertzen dira galderak, erantzunekin. Ikusten dudana erantzunak oso simpleak dira. Azkenean, galdetzen diote denbora osoa ikasleari aber zer nahiago duen. Irakurtzea edo bideoa ikustea. Orduan, esango diot, galderak ondo daudela, baina lau erantzun nahi ditut. Pizka bat zailagoa egiteko. Ikusten dudanagatik hauek dira erantzunak. Erantzuten badute batez ere erantzuna, izango da bideoak nahiago dutela. Eta, hemen daude galderak. Hori da, orduan. Hartuko ditugu galdera hauek. Orduan orain osatu behar dugu galdetegi bat. Eta hori non egingo dugu? Erabiliko dugu Google's Forms. Google's Forms erabiltzeko sartuko naiz nire drivean, hemen nire unitatean, baditut gauza gehiago, eta sortuko du dokumentu berria. Izango da hau. Inprimakiak sortzeko. Baina hemen kopiatu behar izango nituzke galdera guztiak gehi erantzunak. Orduan, badago beste modu errezagoa. Google Formsek ez dizu uzten importatzea galderak, baina badauka hemen apps script eta hemen hau da atzeko atea. Programa dezakegu
sartzeko galderak eta erantzunak. Orduan eskatuko diot GTP-ri, non dagoen? Hemen. Ja prestatuta daukat urrengo eskakizuna, eta esango diot galderak zuzenean Google Formsera pasatu nahi nituzke. Orduan sortzeko behar dudan skripta. Orduan kopiatuko dut, sartuko naiz hemen, eta begiratuko dugu ea ematen didan. Bale, azaltzen dizu nola erabili behar den, bai? Eta hemen agertzen da kodea. Orduan hori programatzen ez dakigunentzat, etortzen zaigu primeran. Ze egin behar duguna da kopiatu, sartu beharko ginateke hemen, eta itsatsi. Bai? Bale. Behin itsatsita exekutatu behar dugu, bale? Orduan, ez daki zergatik ez zaidan ateratzen hau, baina registro sartuko naiz hemen, pizka bat mugitzeko hau, emango diot bitartean izena, gurpilak jarriko dut. Bai? Eta, falta zaidana da gordetzea. Bale. Behin gordeta egonda, ja programazioa aurrera joan daiteke. Orduan itxaron egin behar dugu, bale. Hori askotan ateratzen da, baimenak ematea. Ematen dizkiot baimenak. Orain hasi da eta berehala, azkenean 5 galdera besterik ez dira. Formulario sortuta dago. Bale. Orduan, non sortu duen formularioa? Normalean sortzen du, kendezakegu, sortzen du nire unitatean. Bai. Begiratu behar dugu nire fitxeroen artean, izan daiteke, hau da, lehen sortu dudana. Egingo dugu gauza bat, barkatu. Hemen, barkatu, hemen. Sortuta dago. Eta, ja ekarri ditugu galderak erantzunekin. Bai. Hau, argitaratzen da, pasatzen diogu ikasle guztiei, eta jasoko genituzke erantzun guztiak. Orduan ja, erantzunekin egingo genituzke bi taldeak. Bai. Orduan ja, jakinda nola hartu nahi duten formakuntza, orain saiatuko gara hemen egin duguna egokitzen. Bai, jarriko dugu bi modutan, bat bizuala eta beste bat testu gehiagoarekin. Orduan, egingo dugu hori. Orain egingo duguna izango da sortzea beste diapositiba bat, ze hau erabiliko dugu talde batentzat. Hemen aprobetxatuko dugu gehitzeko testu gehiago eta albada irudiren bat edo. Baina behar duguna da beste bat bideoak sortzeko. Orduan, egin dezakeguna da hemen, añadir pagina, eta begiratuko ditugu plantilletan. Bai, plantilletan, igual erabiliko dugu hau, bideoak sartzeko. Orain diseinua egitea besterik ez da izango. Orduan, utziko diot grabatzeari, pasatuko dut azkarrago, eta pizka bat kokatuta dudanean dena, bueltatuko naiz. Ikusten duzuen bezala, egin dudan izan da pizka bat diseinua sartu. Bai, oso modu errezean, gehitu ditut hemen mutil bat eta neska, eta bi botoi.
Lehenengo botoia sakatu ezkero, joango ginateke, aurretik egindako infografiara, bai. Bueno, baitu, erakutsiko dizue zer gertatu den, ze eskatu dizkiot bost bideo, YouTubeko bost bideo, badaude hemen, baina ahaztu zait jartzea ze hizkuntzetan, orduan nik uste du gehienak inglesez daudela, eta are gehiago, batzutan sartzen naiz eta ez dago bideorik, ezabatu dituzte. Orduan, egingo dudana izango da galdera aldatu, eta jartzen dut euskeraz edo gaztelaniaz, eta jarri dut ere funtzionatu behar dutela, bai? Orduan, bueno, a ber, zer ateratzen den orain. Sortzen duen bitartean azalduko dizuet, sortu ditut hemen bideoak, bueno, hau zen nire ideia, igotzea hemen, eta hemen itxatzi behar da esteka. Barkatu. A ber, baia. Zaiatu behar da berriro. Bai. Barkatu, ez, lortu ditu, bai. Bueno, baitu, hartuko dugu esteka hau, itxatziko dugu, eta jarriko dugu hemen. Vale. Maten du martxan dagoela bideoa. Bai? Vale, hau izango zen lehenengoa. Eta jarriko dugu izenburua. Bai? Sartuko gara hemen. Tekstua. Bueno, tamaino honetakoa nahikoa. Bueno, igual haundiegi. Ingo dugu txikiagoa. Amaitu dut, bideo esteka guztia jartzen, eta azkenean gelditzen da halako zerbait. Egia esateko, bideoak ez ditut ikusi, baina ez dakit. Hemendik ikusten dut ingles gehiegi. Uste dut denak inglesez egongo dira. Hori noski, beti adimen artifizialetik proposatzen digun guztia errebizatu egin behar da, ze batzutan gerta daiteke halakorik. Bai? Formatua aldatuta gero, sortu ditut hemen bi taldeak, lehenengoa bizualki nahiago dutenak ikusi, sakatzen baduzu hau, hemen agertzen dira lehen jarri ditugun bideoak, izten baduzu, bueltatzen zara azten den paginara, bai, horriara. Sakatzen baduzu hemen, bigarren taldea, hauek dira nahiago dutena irakurri eta grafikoki ikustea. Orduan, aukeratzen baduzu edo zein, adibidez, hau, gurpila kendu autotik. Sakatzen baduzu plus, agertzen da lehenengo jardueran egin duguna, bai. Baina, sakatzen baduzu hemen, ikonoan, hemen agertzen da pausuz, nola egin behar duzun, bale? Kasu honetan gurpila kentzeko. Eta horrela joan zaitezke, bueno, toki guztietara. Nondik atera dugu hau? Bueno, galdetu diogu Chat GTP-ri. Badago hemen. Bai? Orduan, hemen agertzen da lehen egin dizkiodan galderak. Hemen dago, bale. Adibidez, hemen, ondo, kotxeko gurpila aldatu dugu. Orain, egiaztapena eta garbiketa nola egin azaldu. Orduan hemen, agertzen zaizu, azalpena. Egin dudan izan da kopiatu, bai? Eta ona ekarri. Kasu honetan izango zen, hemen. Eta testua hemen sortu. Bai? Orduan ikuste dut honekin eginda dagola eskatzen den guztia. Hau izan da dena,
espero dut zuen gustukoa izatea, eta, bueno, hurrengo ariketa arte. Agur!